dizkiegu mafia hau posible egiten lagundu duten guztiei. Neskak hasteko nola bizi izan duzue ekitaldi hau eta hainbeste jende gerturatu izana zuek ikustera eta ez bakarrik zuek? Pues nire iritziz orduri. Ez genuen espero hainbeste jende etortzea. Bai aurra erraldoiak ateratzen zirelako, orduan aurrak bai espero genituela, baina gazteak ere etorri dira eta ongi, niri gustatzen zait. Nire ere bai eta oso posik esperientzia hau oso ongi bizi dugula eta hori. Eta azaldu dezakezue pixka bat zuek Ardantzeta dantza taldeko kideak zaretez, nortzuk osatzen duzue talde hau? Gure taldean 4 urteko aurretatik nahi duen, ez dugu adinik, nahi duenak etort daiteke dantza egitera, hori bai taldeak adinen arabera egiten ditugu, irailero orain izango dugu bilera, eta antolatuko ditugu aurten izango diren taldeak. Ikusi dugu musikoarekin dantzatu duzutela. Nola moldatu zarete nola baita egoera ontara, egoera berri ontara? Aldugun bezala, gure asmoa dantzatzea zen, eta dantzatzeko musikoa behar dugu, beraz, ez daukagu aukerarik. Hori, ez da oso erosoa, baina azkenean eman behar da, eta moldatu behar gara bizi hau eramatera. Eta hurrengo egunetan edo asteetan dantzatuko duzue beste noen baiten edo? Uste dut irailean berriro hemen noanien dantzatuko dugula, baina bakarrik. Aipatu nahi dugu ere erraldoiekin uste dut egiten dela lehenengoa dela.
edo urte askotan lehenengoa izan dela eta pues berriro egitea, ez? Mila esker eta zorionak. Ba, eskerrik asko.